Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon agurtzeko bi musu emango dizkizueke, baina irratitik nahiko zaila da hori lortzea. Bai, bi musuak itzuli dira. Adi egon, bi musuak itzuli dira. Norbaitekin topo egiten bi musu emateko iturak galdu genuen COVIDaren ondorioz. Lehenik, kutsatzeko beldurragatik izan zen, gero zuhurtzia kontu bategatik. Ondoren solaskideari inbaditzaile irudituko otezitzaion beldurrez. Ba, izue, normaltasunera itzuli gara eta itzuli dira bi musuak. Baina sareetan begiratuz gero bi musuen aldeko eta kontrako iritziak gaudela ikusiko duzue, beraz, guk musu virtualak bidaltzen dizkizuegu, kontakturik gabekoak. Emoiztasuz musutxue, maitie, artuizu burxo, guztixe, ero aixu bixo, tristie, zure bixo zarekin. Bai, gaur apirilaren 13 musuaren nazioarteko eguna da. Historian izan den musurik luzeenari omenaldi egiteko sortu zuten eguna. Tailandiako bikote batek hautsi zuen marka hori elkarrengatik banandu gabe 58 orduz, 32 minutu eta 58 segunduz musu ematen aritu baitziren. Zenekea, bi egun eta piku musu ematen gelditu gabe. Boa, behobia Donostia egita bezala. Musukatzen, bihotze ritmoa handitzen da minutuko 60tik 100 pultsaziora igaro arte. Musu grinatxu batek 6 eta 100 kaloria artean erretzen ditu minutuko, eta sistema immunologikoa indartzen du, odol zirkulazioa hobetzen du eta autoestima handitzen du. Minutuko gutxienez 6 kaloria erretzen baditugu musu ematean, Tailandiako bikoteko pertsona bakoitza gutxienez 21.080 kaloria erret zituen, hori bai dala erronka olimpikoa. Esango nuke. Udazken ilun baten egun euritsua azaroan, gogoratzen du nola egon nintzen kalean, zure esperoan lehen aldia izango baliz bezala, eta ostoak jauzi ziren euri. Ikerlariek diote, pertsona batek pataz beste, 20.160 minutu inguru musukatzen ditula bere bizitzan zehar. Hori 336 ordu dira, edo 14 egon, soilik 14 egon, ze gutxi. Agian musu gehiagoan barko genituzke. Musu ematean hormonak, oxitozina eta dopamina eta endorfinak askatzen ditugu. Estres eta antsietate mailak murrizten lagunduz. Bai, baina musu bakoitzarekin 40.000 bakteria inguru pasatzen dizkigu besteari. Buah, alare bakteria gora, bakteria bera, ni beti musun aldekoa naiz. Kirol ederra da. Sentian freskura, arratsalde argia, burga berrian usaina, zabaltzen ari da. Ba entzun, lege txiki bat topatu dut eta Frantzian 1910 tren geltokietako musuak debekatu zituzten. Atzerapenak eragiten zituztelako, antza? Buah, orain Euskotren Renfe edo SNCF-ko trenak berandu datorrenean, norbait musukatzen ari dela pentsatuko dut. Ea pazientzarekin laguntzen dira mintzat. Buah, azel lege txatxua. Geltoketako musu bat bezalakorik ez dagota. Berriz maite duzu norbaitekin elkartzen zarenean, edo agur esaten diozunean. Azukre bainak igotzen ari dira. Dene galdetzen zioten zer gaitik zoaz, amets galduen geltoki zarrera. Eta oso leku aproposak dira ikerketak egiteko. Onur Gunturkun neurozirujauak
2 urte igaro zituen aireportuetan, parketan, hondartzetan eta geltokietan jendearen musukatzeko iturak aztertzen. Gintirkinek ikerketak Chicagon hasi zuen 5 orduko eskala batean, konturatu zen aireportuetan arraza eta kultura askotako maitaleak nahasten direla eta beraz, leku onak direla datuak biltzeko. Masaileko musuak baztertu zituen, kulturaren eragin sakona baitute. Zerbait zeraman edozein musuzale ere baztertu zuen. Sorbaldako poltsa bat adibidez, bere mugimenduak alboratu zitzazkelako. 2 urteren ostean nahikoa datu bildu zituen ondorio potolo batera iristeko. Gizakion 2 herenak burua eskuinera mugitzen du musu emateko. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hair, strike up the band and make the fireflies. Ni naiz gutxukur, baino esperimentu bat egingo dut zuekin, eta entzuleekin. Zeren usaina du musikak? Zein da gehien gustatzen zaigun usaina? Erreportajetxo bat prestatu dugu, ea zuen gustukoa den. Nik sudurra prest. Nik doinetatik aratago tartean ez dut usaimenari buruz hitz egin Juan Cruz Lakastarekin, baina izan ziteken gauza askotaz hitz egin duguta. Nik sarraskia prest dut gaurko gonbidatu entzat, Muzak musika taldea etorriko da, bateria eta guzti. Ea nola moldatzen diren formata guztikoan? Dena prest daukagu, beraz, has gaitezen oporrak nahi ditut. Apirilak 13 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok kamiseta ezin ederragoa ekarri duen gizona, hau da kamiseta zalea eta kamiseta bildumagilea. Iñaki Lasaetura, arratsaldeon. Arratsaldeon. Udaberri kolorez, etorri da bera, naiz eta udaberria baino oporren zadi dagoen. Goiuri ezeiz Arandi, arratsaldeon. Agur, banoa oporta. Hizketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 300 eta 79 ditu, arratsaldeak 4 eta 8 minutu, eta apirilak 13 guztuekin izango gara hemen 3, eta gero askoz gehiago ere, hurrengo 2 orduak igarotzeko naiz irratian, bigarren kafean zarete ongi etorri. Gironetan abiatuko dugu gaurko saioa duela egun batzuk aipatu genizuen, Asier Arraizek Hie izeneko bere lehenengo diskoa kaleratuko zuela, eta disko hori dagoeneko errealitate bat ere bada salgai dauka, eta laizzer izango da plataforma guztietan, baina guk, kantu hau, zuzenean bideo eta guzti entzuteko autua egin dugu gaur, eta mentxe duzue Glassy Sky, Yutaka Yamada japoniarraren kantua da, eta Tokyo Ghoul animearen melodiaren moldaketa jazzistikoa dena izango da animearen ingurukoa disko honetan, eta animeko hainbat eta hainbat lanen musikak baliatuta jazz girora eman ditu Ardaizek bere bakarkako lehenengo diskoan, eta
Aze diskoa, ze bakarrik ez dago, eta ikus dezakezuen eta entzun dezakezuen bezalaxe, musiko ikaragarriez inguratuta egin du lehen bidai hau. Could there be an end to this? What I'm feeling deep inside. No, there's no looking back. Unless it's sky above. Eta gu maite duten tartean murgildu behar dugu Iñaki Lasa eturari lehenengo maite dut hori eskatuta. Etura, Lasa, Iñaki, zein azure maite duta? 2007-tik, 2000 Noiz? 2007-tik, 2010-era, eguna bizatzen zen ere urteko egun gogokonetako bat. Benetan? Muxoaren naziarteko eguna zelako? Ez apiriak amairu, bueno, ez nekin, baina izaten zen Aste Santua aurreko egun hori, unibertsitatean nengoen, eta Deustuko unibertsitatean izaten zen kirolaren eguna. Eta kirolaren egunan, goizean juten ginen altzako kiroldegira, obra guztiek, ointxe bukatu dituzten obra guztien aurretik, horre biltzen ginen, kirol pilotetara ibiltzen, eta gero gauean juerga egiten genuen. Eta gaur goizean, unibertsitateko lagunekin, ibili gara egun horiek gogoratzen, esaten, gara joietan ze ondo ibiltzen ginen. Ze, COVID eta gero berreskuratu Deustuko unibertsitateak, hori izan maite dutaren parte, baina hori izan da akuilua horri buruz hitz egiteko, eta oso ondo pasa dugu gaur goizean gure bataita kontatzen. Bi maite dut dauzkat eta bat oraintxe bururatu zait eta botako dut. Maitet Iñaki Lasa eturaren ilea eta hor aurrean egiten zaion arremolinatu hori. Osea, Iñaki, zu jungo bazina, ez dakit, 70ko hamarkadako festa batera, engominatu eta kriston tupea egiteko aukera izango zenuke. Nire maite dut ez bat da. Benetan? Beti daukagu nahi ez duguna, eta nahi dugu ez daukaguna. Baina niri asko gustatu litzaiake tupe moduko hori egitea ez, atzera hola pixkate estatuatutako estetika klasikoago horretan. Eta ez dago nahiko aile horrelako mobidak egiteko, eta baina ikusten egin nintzen. Nik ia sobera. Venga, bat botaet eta beste agorrekoet, erorako, bukererako, goiuri, botako ez dut, botakoet. Maite dut, hola, axala-axalekoa, Portugalen ibili gea lanean azkeneko horreko aste honetan, eta maite dut Portugaldarrek eskatu gabe azitunak ateratzen dituztela maira. Zu, seitzezea, eta gatun azitunak. Baina gero kobratu egiten. Nik azitunak ordaintzen ditut beti, baina batzutan, eskatzen dituzu, aztu egiten zaizkie, eta konturatzen direnerako, daukazu ez dakit, platera mai gainean eskalopea, eta orduan azeitunak, eta badaukat arazo bat. Nik azeitunak mai gainean badaude, ezin dut beste zer jan. Eta orduan eskalopea hauzen joaten zain, nik azeitunak jate ditudan bitartean. Hanez, seitzezea, eta edari eskatu orduko azeitunak hor daude. Ez dago ja Portugalen ere ezagutzen zaituztera, inigo ator, venga, hemen azeitunak. Hainbesteko gerra ez dut eman, Iñaki. Ez dut uste horreti danik, bai. Zein da zure maite dutago, Juri ez eiza? Nire maite duta da, egun hauetan, sareetan ikusi duen bideo bat. Alaitz institutoko ikasleek ikusi duzue? Ez. Ez? Antza denez, Koldo Ansa izeneko irakasle batek erretiro hartu du, eta, 29 urte eman ditu Alaitz institutoan filosofia irakasten. Eta elkartu dira ikasle guztia, pasilloetan barna ikasle hoi, irakasleak, eta oiu eta txalo artean, egin du berak bere desfiletxo moduko bat institutotik, eta, omenaldia iruditzen zait oso polita, pentsatzen dut, horrelako txalo zaparada jasotzeko Koldok sekulako lana egin duela 29 urte hauetan, eta oso polita iruditu zain. Ze ona, goratzen duzu Alaitz institutuarekin aritu ginela, euskeraz Iruñan, ez dakit Nafarro osoan edo Iruñan behintzat, batxillergo artistikoa egiteko aukera ematen zuen zentru bakarra zelako, eta instalazio berriak estrenatu dituztelako azken hilabete hauetan. Eta gogoratuko duzue, entrevistatu genituen artean, zegoela June, eta bazutela musika proiektu bat, aipatu zigutela, eta Leister disko izango zutela, eta gonbitea bota genien, eta jarri dira gurekin harremanetan, eta maiatza bukaera inguruan, azterketak amaitzen dituztenean, gurean izango ditugu, zinez da, zinez aldeko proiektukoak, eta hori ere bada maite dut bat, aizu. Zer gauza polito pasatzen dian Alaitz instituton? Eta, hemen, eta, detaile txikitxo bat, zer, nik Koldo Ansa ando indarra dela. Ez, nik pentsatzen honen esan bertzen nula, azu zaitela esatea, Alaitz institutua barainainen dagoela. Baita. Egia da. Eta badakizu ez da.
Bazpa ere, ez dut txata begiratuko. Markakuxio gurra maten ari zigu. Markakuxio maja. Zu maja bai. Bai. Bueno, hori oso politia iruditu zaidala eta horrelako irakasle gehiago. Naiz eta ez dudan ezagutzen irakaslea. Aizue, hau esan da maite dutak amaitu dira, baina iaiak gelditu gabe urrengo gauzatxo bat kontatu behar diegu gure entzulei. Sekretu bat. Apirila heldu da, este santua badator, idoi ondo dago. Zuz ondo dagoela. Galdetuko diogo. Ea da, galde dizaietela. Zer moduz. Ostras, multiafinazioa indegu, o multidesafinazioa. Bai, kantu honekin guk aurten ere martxan jarri dugu, eta apirila guztian zehar izango dugu martxan. Nakaso pixka bat atzeratuko dugu, zegero hasiko zarete, eske nik bidali dut, baino iritsi behar du oraindik eta... Printzipioz apirila bukararekin, egingo dugu lehiaketaren amaiera. Postal lehiaketa joan den urtean bezala jarriko dugu martxan, eta zer nahi dugu, zuek postalak bidaltzea, eta postalen artean onenari hili kafe makina bat, eta kafe kapsulak, eta kafe mordoa, eta maitasun pila emango dizkigu. Baina hortarako, hori postalak bidali behar dituzue, benetan. Nora, bigarren kafearen laborategira, Euskal Herrian, Gipuzkoan, Tolosan, 20.000 postakodean, Rondilla kalea, 15 zenbakia zue jarri hor bigarren kafea, edo Naiz Irratia, edo Goiuri Maja, edo Iñaki Lasa kamiseta zale, zer gauza, eta postariek badaki nola datozen horrelako gauzak, ez dauka zalantzarik. Gipuzkoan, Tolosan, Rondilla kalea 15, 20.000 honen zuen postalak nahi ditugu. Oporretan non ibili zareten, edo zuen herritakoak, edo Euskal Herritako, edo zintxokura horbildu zaretela egun pasata antxe postaloak, edo zuek argazki bat atera eta hori kartulinatxo baten imprimatu eta zigilua jarraita bialtzen diguzuela, edo zuen originaltasunak, edo sormenak ematen dizuen aukera oro, hori dena balekotzat. Laizter saretan jarriko dugu, hortxe zozketaren nondik norakoak izan ditzazuen, eta bertan, den-denak xetasun denak ez izkizuego emango, baina bai behintzat, jakizue, originaltasuna, postalaren estetika, zuen mezua, tipografia, eta horrelako gauzak baloratuko ditugula, eta, puntu gehien biltzen dituena, izango dela garailea. Eta hau esan da, 4:18 minutu ditugun honetan, bigarren kafea hasteko moduan ere bagara, ze oraindik gauz asko dauzko kontatzeko, eta gero istu ibiliko gara geratu, beraz horre gurekin hementxe Naiz Irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Irratsaio honetan hartu dugu erronka bereziak gainditzeko joera. Irratiaren arau tradizionalen aurka behin isiltasuna hitz egin genuen, paradisikoa dirudien arren. Eta gaurkoan, zuen etxetara hainbat usain helarazi nahi dizkizuegu. Entzumenean oinarritzen den bide batetik usaimena landu nahi dugu. Ez da erronka makala. Usaimena da jaiotzean garatzen dugun lehen zentzua, ama beste edonorengatik bereizteko. Eta denborarekin gure oroimena indartu egiten du. Eta hala, zentzumen guztietatik ikerketa zientifiko gutxien dituena da.
Zientziak ez du hainbesteko aurrera pausua eman usaimenarekin, beste zentzumen batzuekin alderatzen badugu behintzat. Ikusmenarekin adibidez, argiaren uin luzera ezagututa, uin hori zein koloretakoa den iragar dezakegu. Belarriarekin soinu uinaren maiztasunak zer soinu den jakitea albidetzen digu. Baina molekula baten egitura kimikoa ezagutzeak ez du ondo iragartzen zeren usaina izango duen. Konposatu baten kombinazio posiblez gain, hau da, egitura atomikoa, pisu molekularra, konzentrazioa, usainen pertzepzioa sudur mukosaren neuronen usaimen zilioetan hasten da. Eta bakoitzaren oroitzapenetara iristen da, haurtzarotik ezagutzen ditugun usainetara. Beraz, usaimenaren prozesu guztia, luzea da, gure sudurretik, gure ingurumenera. Horregatik, arlo horretako zientzialari askorentzat usain ona edo txarra kulturaren mende egonda orain arte. Oxfordeko Unibertsitateak eta Estokolmoko Karolinska Institutuak ikerketa bat egin dute honako hipotesia frogatzeko. Usaimena kulturak moldatzen badu, emaitzak oso ezberdinak izan beharko lirateke. Horretarako, munduko usainen esfera osoa hartzen zuten 10 usain hartu zituzten, eta 9 kultura ezberdinetako 225 pertsonari aurkeztu zizkieten. Azterlanak erakusten du, komunitate bakoitzaren barruan aldarkotasun handia dagoela, baina bataz beste usain berberak atsegin zituztela parte hartzaile guztiek. Entzun. 4 hidroxi 3 metosik benzaldehidoa. Hau da, vanillaren oinarrizko konposatua, parte hartu zuten komunitateentzat molekula atseginena izan zen. Hau da, guztientzat. Osa, guzti gustatu zaien 4 hidroxi 3 metosi benzaldehidoa. Izena gustatu zaizu, Guapo. Bai. Hori da, Berriro esan dezaket? Bota. 4 hidroxi 3 meti... Txoin, 4 hidroxi 3 meti... 4 hidroxi 3 metosi benzaldehidoa. Hori da, bai Mexiko hiriko partaidek, New Yorkeko Bronxeko auzokoek edo Tailandiako beste partaidek, denentzat, denek aukeratu zuten vanillina, usain atseginena bezala. Hau da, mundu osoko kulturek usain desberdinak antzera sailkatzen dituzte, nondik datozen kontuan hartu gabe. Beraz, usainaren lehentasunak osagai pertsonala dute, bai hori egia da, baina ez da kulturala. Vainilla badauka erabilera bat, konstituzioak debekatuta behar lukeena. Ui. Eta da, vainilla usaindun purituena. Purito, erretzekoak? Vainilla lehenengo alditzen zuen. Azkagarria dia. Zer da? Puro usaina puro txarra usaina- bada, puro merkea txarra bada. Zure nik tabakoa gorrotu dute, baino, puro onaren usaina, tira. Puro txarrarena, fariasa, tengotea zera, gutxi. Eta, puritoa vainilla usainakin iruditzen zait. Claro, izango da, vainilla usaia estaltzeko puruaren zea, eta okerragoa da, ez? Eta ez estaldu eta ez zer. Hoi da, zeharo izerdituta zaudenean kolonia botatzen balin baduzu, Zikin brillo itea. Karo, eta hor... Zikin brillo vainillistikoa. Hoixe. Vanillaren kontrako muturrean, parte hartzaile guztiek, bai malasiarrek, bai mexikarrek edo ekuadortarrek, okerren sailkatutako molekula azido isobalerikoa izan zen. Bai giza izerdian, bai animalia eta landare ustelduetan agertzen dena. Frantziako gazta batzuen usaina da adibidez. Tipula heldugietatik edo patata usteletatik ateratzen den dietilo disulfuroak ere, gehiengoarentzat usain txarra du. Eta 3. konposatu kirastun bat azido oktanoikoa edo kaprilikoa da. Modu naturalean, palma edo koko olioetan eta ugaztunen esnearen koipean dagoena. Ados zaudete? Ostras. Hau ez da dituzun dolertu dudan, Hauek dira, jendeari gustatzen ez zaizkion usaiak. Patata ustelarena ados nago. Zai bate gustatzen. Barkatuka, irugiarraren konposatu kirastuna. Irugiarra kondu, zaitzait de todas. Irugarrena. Irugarrena. Hau da, txarrena azido isobalerikoa, hau dagoena izerdietan eta landare edo animalia ustelduetan. Gero, txarra, baino ez hain txarra, tipula heldugietan edo patata usteletan ateratzen den dietilo disulfuroa. Hori txarra da, bai. Bai, eta 3. hau ere txarren artean, 3. azido oktanoikoa edo kaprilikoa.
hau palma edo koko olioetan eta ugaztunen esnearen koipean agertzen dena. Eta gaztan ahaztu duzu. Baina horrek Ez, gazta da azido isobalerikoa. Vale. egia da, ugaztunen esnearen koipean dagoen usaina, segun ze gaztetan ere, topatuko dugula. Bai. Ze horrekin egiten da, baina bai, Frantziako gazta batzuen usain hori ez, erdi, bai, usteldutako gaztak, bueno, Frantziar estatuan, Espainiar estatuan, Euskal Herrian ere egiten direla horrelako gaztake, baina tira. Ni ez dago oso garbi ugaztunen esnearen koipean dagoen usain hori, alegia. Behi esne osoa lapikoan jarri eta hor ateratzen den, koipe hori, hori mantekila bezala jan izan dugu askotan, edo garai batean berezik egiten zen. Nik hori usai txarrik ez diot hartzen, baina... Oxfordeko unibertsitateak eta Karolinska unibertsitateak diote usain txarra duela. Egiztu esne, behi esne txukun ikan. Eta ean. Alare nik uste dut nahiko ados gaudela, ez? Vainilla usain goxoa da, eta ezakit usteldutako animalia baten usaia, zeharo kirastuna. Ezta? Bai, Ui, Iñaki, zalantza egiten duzu, eta izu vainilla gustatzen? Vainilla beti zala aukeratzeko, vainillako izozkia edo txokolatezkoa. Eta beti txokolatezkoa aukeratzen. Orduan, nire buruan, lehenengo gauza da, vainilla baztertzea. Gero usaia gustatzen daitela, baina nire buruan, etortzen den lehenengo gauza da, vainilla baztertzea, eta hemen ikusten ari gara, vainilla dela txapelduna. Orduan, nire buruan kontraesan hori dago eta horregatik nire horpila. Baina zuregan kontraesan hori sortzen du dastamenak. Zezuk dastamenetik baztertzen duzu vanilla eta ez usaimenetik. Bai, hainitzen azaltzen zen nire horpegia hori prozesatzen hainitzelako. Gero badaude... Meme hori dena... justu nire burua hori zen. Badaude latu batzuk, txokolatea, vainilla eta esne gaina edo nata nahazten zutenak, 3 koloreko horiek. Bai. Horrek buruko minasko kentzen zizizun. Bai. Baina batzutan gauza juntatzea ez da ideia hona izaten ez da ere. Beti ez. Tira, dena dela ikerketa hau nahiko historikoa da, ze esan bezala zentzumen guztietatik orain arte gutxien aztertu dena usaimena izan da, eta honek lagin nahiko handia izan du, eta denbora luzez egin dute. Beraz, garrantzitsua izan da, eta esan bezala ondorio nagusia da, usaimena kulturak behintzat usaimenean ez duela eragin handirik. Munduko txoko guztietako pertsonentzat usain on bat ona dela eta txar bat txarra. Beraz, usaimena unibertsala bada eta betidanik esan izan badugu musika baino gauza unibertsalagorik ez dela existitzen, zeren usaina du musikak? 2021 batean, Eneritz Furiak abeslariak ezagun aldun ideien Suhartzaren usaina, abesten zuen Suhartzea izeneko abestian. Abestian ez du erantzunik ematen abeslariak, beraz ez dakigu Eneritzentzat ideien Suhartzeak zer motako usaina duen. Baina ez dakit niri etorri zait, adibidez, kalefazioa pizten duzunean eta hautsa erretzen hasten denean horrek sortzen duen usain hori. Hori izan daiteke ideien Suhartze bat, ezta? Bai. Agian entzule sinestesiko bat daukagu eta berari beste usain bat etorri zaio, ze pertsona sinestesikoek ziur ez dutela arazorik nota batzuk entzutean usaimena pizteko. Sinestesia hitz egin dugu, behin edo behin, baina badazpada ere errepikatuko dugu definizioa. Etimologikoki zentzumen nahasiak esan nahi du. Eta, tira, zentzumen jakin batek hautematen duen estimulo baten aurrean, beste zentzu batean erantzun gehigarri bat sortzeak dakarren gaitasuna da sinestesia. Hau da, zuk do nota arroxa kolorekoa ikusten duzula. Hori izan daiteke, sinestesiko batentzat sortzen den estimulua edo ez dakit, la rosa batek jaz doinuak ekartzen dizkizula. Bai, edo akorde konkretu bat edo tensio batzuk edo... Horixe. Hau inoiz uste da ipatu da, badut lagun bat pianista eta alako komposizioa ditu kolori izenekin. Eta koloreak berak ematen diolako testura eta giro oso bat komposiziorako eta oso sinestesikoa da bera musika egiterakoan. Uste dut, kasu gehiagotan ere ezagutu duela, musikarien artean horrelakoak ematen direla, baina horrela oso markatua zen bai. Bai, gehienetan izaten da, zentzumen bat koloreekin lotuta. Baino, fenomeno hau, biztanleriaren 2% eta 4% baino ez du. Baliteke datu handiagoa izatea, ze pertsona askok ez dute jakingo gaitasun hori dutenik. Edukita ere, ez? Agian ez dute pentsatzen naturala irudituko zaie eta ez dakite hau besteok ez dugula somatzen.
Beraz, agian 2 eta 4 arte horretan, ba, agian gure entzuleren bat sinestesikoa da. Baina, bueno, guk pentsatuko dugu ezetz, ze esperimentua egiteko, ba, klaro, beraiek irabaziko dute, sinestesikoak balin badira. Beraz, bueno, ni galdera batzuk egiten atorre, Aha. Abesti jakin batzuk, zeren usaina duten galdetu nahiko nizueke. Ondori dutzen zaizue? Bai, noski. Venga. Basiko gara, Nina Simonen aiputa espelon joa abestiarekin. 'Cause you're mine. Do, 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 do. You better stop the things you do. I ain't lying. No, I ain't lying. You know I can't stand it. You're running around. You know better, daddy. Zeren usaina duela esango zenukete, Ze zaila. Azteko, bueno, identifikatu dezagun, ez dakit, abesti honen ezaugarria. Bada pixka bat erotikoa, esan daiteke? Bai. Nahiko goxoa. Ez dakit horrela gazi puntu bat eduki dezaken ala ez, hori bakoitzaren erantzuna izango da. Baina zeren usaina duela iruditzen zaizue? Nik gaueko klub bat irudikatzen dut, eta garai honetan tabakoa dago, izerdi pixka bat dago, jendea dantzan dabil, hormonak ere borbor dabiltza, ze badauka sensualitate puntu bat, eta bai, badago... Nire hortik ni joan. Ba, pista bat emango dizuet. Abesti honen usaimen nota nagusia fruita bada. Fruta bat. Bai, Buah, anana. ez. Ez da zaila, Osea, barkatu, ez da erreza. Nik esango nuke... Zuk anana esan dezu. Bai, Nik hartzen diot... Marroi usaia. ba, abesti honek mandarina usaina dauka. Mandarina, bergamota, egurra eta jengibrea. Egurra bai nik hartu diot, egur usaia, abesti hori. Zaizu iruditzen? Gauza esango izut, deskripzio hori izan liteke Loefen azken perfumearena. Ba, agian bai, agian aiputa espelon joa bestian oinarritu dira. Egurra, bergamota, Eta mandarina. Mandarina, eta beste zero izagun por ahí. Eta jengibrea barkatu. Jengibre, hori perfume. Eso gaur Maialen Marzolekari behar genuen. Egia da. Oso ondo nago zitzaion. Egia da, beste baten egingo dugu berarekin. Galdera hau denak botako dizkigu. Bai. Ba, mandarina, bergamota, egurra eta jengibrea dira aiputa espelon ju abestiaren usain notak. Baina ez dut hau nik asmatu, Hau, Alberto Morillas, Christoph Reinaud eta Frank Bolkel usaimenaren adituek esan dute. Beraiek dira gaur egungo sudurrik onenak, sudurra deitzen baitzaie, ba, ofizio hau daukaten pertsonei. Eta beraiek lan bat egin dute, ba, abestiak eta usaimena lotzeko. Abesti dezente azertu dituzte, bakoitzaren usaina identifikatzeko, eta, ba, bueno, hau izan da horietako bat, aiputa espelon ju. Baina egin ezagun beste saiakera bat gainera, hau, abesti hau oso aproposa da muixuaren nazioarteko egunerako. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo tenerte y perderte después. Ni triplak botatzen hasiko naiz. Bota. Abesti honek, hau ez da izango erantzuna noski, baina gogorazten dit, kaleko janaria, kosta inguruan, bai, olako malekoi batean, bai, izan liteke Habanakoa, edo izan liteke, ez dakit, Riviera Mailakoa, edo Tulumekoa, edo, bai, ez dakit, baina kosta giroan kalean janaria prestatzen ari dira, eta
eta arto errea dago Amerika Latinako leku askotan egiten den arto erre oinarriko janari puntu hori dago. Bai, gehiotako edo Bai. Gure taloaren antzekoa den, bueno, gure taloaren, akaso haien taloaren antzeko den janari hori, kresala, gazia eta iluna barraren bakearen usain hori. Erta Amerikan esan duzu? Bai, Iñagitazu? La Roxa, Espainetakoa, eta izerdi pixka bat. Wow! Ba, ez duzu asmatu baina, asko gustatu zait. Esan duzuena. Ba, berriro Morillas, Reinaud eta Volkelen, esan bezala hauek dira dituak beraien esanetan, larru beltzaren usaia, eta piperbeltz arroxarena. Piperbeltz arroxa Hego Amerikako fruitu batzuk dira. Eta larru beltza eta larru beltza eta piperbeltza arroxan astuta, besame mutxoa bestia lortuko genuke. Orain entzun da irudikatu dezakezue? Nei larru usain hori perfumeetan asko gustatzen zait. Bai, ikus dezaket, ez dakit oso ondo zergatik, uste dut badaki da zergatik, baina hartzen diote larru usaina nahazten dut, eta jo gaur tabakoarekin dago, baina puru on usainarekin. Eta uste dut buruan daukadalako leku bat munduan, taberna bat, nun erreziteken, eta bertan purua eta larru usain esentzia hori akaso erabiltzen zuten lurrin modura. Eta gure buruan ere usain hori dotoreziarekin lotuta badago, historikoki, abestiaren dotoreziarekin lotuta dago ere bai, inbatean mintzat erritmo hori, eta horrek ere eragin dezak agian. Zuetzara erretzailea ez deneki, eta berna asko gustatuko litzaizuke. Milaka vinilo, viniloak pintxatzeko leku bat, altare txiki batean bezala, argitxo batekin, viniloa argi horren izpipean ikusteko zeari zaren entzuten momentu hortan, eta lekua zen, trago onak edateko leku bat, jendea lasai, ezin zen mugikorrarekin argazkirik atera, taberna hortan. Hau dago, Tokion. Ez, Tokion. Eta ezin da argazkirik atera, eta bertan, hori, trago luzeak, kombinatu honak, vinilo musika etengabe, eta jendea puro onak erratzen, ventilazio ona, ez zegoen hola puro sentsazio gehiagirik, eta larru usaina, bai. Inorri interesatuko balitzaio, bilatuko nuke zehazki Tokioko ze kaletan eta non zegoen leku hau, benetan oso leku gomendagarria zen. Niri besame mutxo entzun da, ulertzen dut zergatik. Larrua aipatu duten adibidez, imaginatzen dut, abesti hau zuzenean entzuten, jatetxe batean, larruzko besaulki batean eserita, eta kopa bate daten. Hori sekretua. Never should do. I drink much more than I ought to drink, because it brings me back you. Like wine is sweet and heady. Zer diozue? Hau, Like Wine abestia da, abesti horrela romantikoa, dotorea, garbia, Jeff Buckley ezagun egin zuena. Zeren usaia du abesti honek? Whiskia, baina baso batean, kopa batean, ez botilan, eta ireki berri den ardo beltz baten kortxoa urraitzea. Bidea, kortxu saiarekin ados, no? Agian izan daiteke abestiak wine izan duelako, ardoa, eta pista bat eman dizuelako horrek, begira, pista hori trampatxoa zen. Ez du ardo usaiek abesti honek.
Ez, baina nik kortxu saia Beraientzako. bai hartzen diot. Gauza esango dizut, altura hauetan saioaren 40 minutu horbiltzen ari garen hontan. Ondorio dezakegu Alberto Morillas eta Christophe Reynaud eta Frank Boelken honek zipitzik ere ez dutela usaimenaren mundu hontan. Ezin dugu hori esan, ze beraiek dira adibidez gure egunerokotasunean usaitzen ditugun lurrin askoren sortzaileak. Adibidez, Aquadigio, Giorgio Armani, edo CK1, Calvin Kleinena, eta hauek beraiek sortutakoak dira, eta ez dakit oso goxo usaitzen dute horiek. Beraz, nik uste dut zerbait jakingo dutela, Morillas, Reynaud eta Bolkelek. Eta tripe galantak ere botetzen dituztela. Esan dezakeguna da, zuek oso sudurrona daukazuela. Guk uste dut gehala nahiko musikak eramaten gaituela gehiago inguruetara eta testu ingurutara usaimen konkretuetara baino, eta usaimena imaginatzen dugu gehiago testu ingurutik, zuzenean usaimenetik baino, ez? Imaginatzen dugu hau eta beste da lekua eta ez dakiz zer, eta gero lekuaren usaina imaginatzen dugu, ez? Era bat. Oraingo honetan gertu ibilizarete, ze adituen arabera, lavanda, salvia eta koinak usaina du abestionek. Whiskyaki nortxo oso gertu entzaz. Whisky eta koinakaren usaina gutxi gora bera on daitezke horre antzeko giroan. Aizu oso ondo Iñaki. Eskerrik asko. Agian ofizio berri bat topatuko dugu. Agian? Edo ofizioa behintzat. Plurien platzeko problemik ezau bat. Berriro. Edo gehiago. Oso ondo. Iepa, beste kantu bat jarriko dugu, goi? Bai, gauza da, Alberto Morillas, Christophe Reynaud eta Frank Bolkel ez direla euskaldunak. Eta guk erronka gurera ekarri nahi dugula. Gure herriko artista batzuk badute nolabaiteko interesa usaimenarekiko. Adibidez, Benito Lertxundik eta Ruper Ordorikak abesti asko eta asko da aipatzen dute usaia. Beraz, bereiekin hasiko gara. Herri neketsu hontan Polvorazko loitaran Euskal semeak boteaz Trintxeretako nekeaz Gure barne muina Nik lur busti usaina hartu diot dagoeneko. Ui, hortin joan ere bai. Belarru zei esan behar nuen, baina belarrezea. Nahiko gertu. Benito Lertxundik abesti honetan aipatzen duen usaia, lore freskoen usaia da. Bueno, ez keunden hain urrutik. Nahiko ondo. Ikusten, hizkuntza batek markatzen du imaginario bat, eta imaginario horretan asko zubeto moldatzen gara, baita zentzumenak definitzerakoan ere. Urrengo kantua aukeratuko dugu beraz? Bai. Venga, mentxe dauka. Entzun dezagun, Ruper. Irakurri derantzuna? Ai, konfunditu egin naiz. Enuen horri datzi nahi eta horri datzi dut eta ikusi egin duzu. Zuk ikusi duzu Iñaki? Bai. Alare esango izuko zara, nik erantzuna ja buruan naukan, eta zan nik hartzen diot, Bilboko zazpikaletan, atxaldeko zazpitan, ostiral batean, hiriak duen usaina. Ona. Wow. Nik kasunetan ez neukan erantzunik. Oraindik ez nion usaimenik harrapatu. Akaso alako baldintzare badaukatze, badaki diskoa gautxi da anforakoa dela. Eta ez da gizargatik kokatzen dudan, ez? Garaia eta... utopiaren aurretik, Ruper, ez dakit. Baina, Bilbon zazpikaletan, arretleteko zazpietan, usain nasketa handia dago. Bai. Osunda. Bueno, erantzuna esango diogu gure entzulei nahiz eta zuek irakurri duzuen eta ez dakizuen antzerkia egiten. Antzerkia egin bar genuen? Bueno. Zuguk gure entzulei egia zor diegu. Vale, barkatu. Bueno,
Besti honetan Ruperrek, limoiondoak eta ardo usaia aipatzen ditu. Bueno, ez dago baino. Nik ardotik gertuago ikusten dut limoiondotik baino. Nik ere bai, askoz kaletierrago sentitzen dut. Tira bazken kantutxoa, ze bestela gero korrik ebiliko gara. Bai. Nik hau garbi daukat. Hau errexena da nik uste. Kresal usaina du kantu honek. Kresal usaia du. Ba, bueno, espero dugu jolas txiki honekin zuen zentzumenak landu izana eta ez aztu. Gizakiak aztatzen duenaren 100% gogoratzen du, entzuten duenaren 2%, ikusten duenaren 5%, dastatzen duenaren 15% eta usaintzen duenaren 35%. Bagoaz bixi-bixi Iñaki Lasa eturaren eskutik, Juan Cruz Lakastaren doinuetatik aratago entzutera. Hoxe bea. Segirora, Iñaki, ze usaietara? Iragana eta oraina. Eta usaia norbera jartzea. Bagoaz aurrera bigarren kafean, Laister Iñaki Lasa eturarekin Juan Cruz Lakastaren giroan, eta ondoren gogoratu muzak talde izango dugula gurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Irrati baten uinetatik, beste irrati baten uinetara ingo dugu jauzi gaurko doinuetatik aratago saioan. Naiz irratetik, Euskal Herria irratira. Juan Cruz Lakasta daukagu eta gure mikrofonaren bestaldean, ongi etorri Juan Cruz. Esker mila Inigo. Ohituta egongo zara, normalean zu izatea galderak egiten dituena, zu izatea mikrofonaren alde bat, beste aldean bio gaude, baina normalean ez dugun alde batean eta ez beste aldean egoten dena. Bai, iritzi maile bezala ere jarduten dugunez batarteka tokatzen zaigu, beste alde horretan egotea, baina erosoago sentitzen naiz, askozaz beste aldean, hau da, zu orain zauden alde horretan. Bueno, lasaiz, kasu honetan musika zitzengo dugu, iritzia ere eskatuko dizut noski, baina erresagoa da munduaz eta Ruperek esango duzuen bezala gauza handiez hitz egin beharrean, musikaz eta lasaitasun oso hitz egitea. Patxadaz hitz egitea beti da atsegina, kasu honetan esanen dizut, bueno, batetik plazera ekarriko didala, baina bestetik sufrimendua ere bai, izan ere lau kanta eskatu dizkidazu, eta oso gutxi dira asko sufritu dut, beste hainbat eta hainbat bazterrean utzita. Eta zein izan da lau hauek aukeratzaren arrazoia eta beste batzuk tiraderan geratzekoa? Halako oreka bat bilatu dut iraganaren eta orainaren artean, eta bero, espero zitezkeenen eta espero ez zitezkeenen artean. Bueno, ez zait asmatu da, baina saiatu naiz. Bueno, nik telefono zitzen genunean komentatu nizun, lasai, hau da eskolan irakasleak esate zuenean bezala, erantzun guztiak balekoak dira, sortu zitekeen beste doinetatik aratago Juan Cruz Lakasta bi bat, geratu diren horiekin, baina gaur lau aukeratu dituzu. Horietako bat ez da baintxe entzuten ari garen ibilbedi, baina segituen ezagutuko ditugu. Baina izan zitekeen, ez? Saiatu naiz, hori, Iruñerriari keinu bat egitea, naiz eta zuk ere egingo diozun keinu bat hurrengo abizetako batean. Bai. Zer, azken finean ez, musika hitz egin da eta zurekin hitz egin da, eta hemen Iruñerrian dagoen mugimendu guzti horri buruz ere, zerbait aipatu behar du, ez dakiz zer ematen dizuegu, zer hartzen dizuen zuek bazkaltzeko, gozaltzeko, afaltzeko, ez dakiz, baina energia izugarrekin zaudete inguru horretan musikaletikan. Musikaletikan eta gauza askoren aletikan. Bai, nik uste dut alako loraldi berezi bat suertatzen ari dela,
eta, bueno, askotan esan dut, ez da, oso garai onak direla, zoragarriak direla, Iruñerrian gazte euskalduna eta sortzailea izateko, sormenarekin gozatzeko, eta ni inbiditan nabil egiaren aitortzeko, bigarren lerro batetik gozatzen ari gara, honetaz guziaz, pozten gara gainera, nolabait esateko, arte sormena honek guziak, balio duelako ere orain nerabe diren euskaldun hori guziak erakartzeko estetikoki, Fermin Etxegoienek hainbatetan dioen bezala, ez da, oso garrantzitsua da nerabe zaroan hautatu behar duzun hizkuntza hori cool izateat, cool zentzurik onenean kasu honetan, eta nik uste une honetan askoz sexapil handiagoa daukala euskarak Iruñerrian gaztelaniak baino. Bai, zarantzari gabe, aipatu ezun horrek, izugartzu garrantzia dauka gazte jendea nerabek diren horiek euskarara erakartzeko horreko leku batean, baina hortik, heldu horretik, zuk aukeratu duzun lehenengo abestira pauso eman beharko diogu, ze aipatu duzu, badala iragana eta orainaren arteko aukeraketa bat egin duzula, eta justu lehenengo abesti honetan iraganera egingo dugu jauzi, ez dakit abestia aurkeztu nahi duzun, bada aurkeztu beharrik ere ia ez duen abestitako bat, baina nahi duzu lehenik eta baina abestia entzutea, edo zerbait esan nahi duzu Silvio Rodríguezen abesti honen inguruan? Bueno, baina duzu zerbait esanen dut, kanta honeken ematen nau iragan oso urrutikora eta iragan ez horren urrutikora. Ni Silvio Rodríguez entzuten hasi nintzen lotxa pixka batekin, izan ere etxean entzuten nuen, 12, 13, 14 urterekin Euskal Rock erradikala bete-betean zebilen orduan, eta nire inguruan lagunek eta ez zuten entzuten, eta irutzen zitzaidan gurasoen kontua zela, ez da? Eta bakizun erabezaro lotxati horretan, oso argi ongi zegoen, ala etzegoen, edo kula zen, edo etzen, baina ikaragarri gustatzen zitzaidan. Eta lako batean, lehendabiziko neskalagunarekin hasi ginen, eta ari ere asko gustatu, eta orduan jabetu nintzen beste askori ere ikaragarri gustatzen zitzaiela, eta, bueno, lehendabiziko amodio horretara narama kanta honek, gaina Silvio Rodríguezek bere lehendabiziko bikotekideetako bati eskenitako kantua da. Eta gero nien batetik horra eramaten nauela, eta eramaten nau gainera, bueno, nik uste islatzen duela zer nolako gaztaro eskizofrenikoa izan genuen, osasunarekiko errespetu osoz, baina zikatriz ikusten genuen Iruñeko La Granja tabernan 14 urterekin hau bete hortz, baina aldi berean gustatzen zitzaigun Silvio Rodríguez, oso gauza muturrekoak biak ala biak, ezta? Eta bueno, gero handik urte batzuetara Iruñeko espetxean izan ginen, Intsumisoaren garaietan, urte betez, eta han nengoela lagun min batek, Fernan Mendiolak, historialaria eta iritzi emailea eta gauza asko memoria historikoaren alorrean lan eskerga egin duen gizona, Nafarroko Unibertsitateko irakaslea orain, berak irakatsi zidan ojala jotzen, eta gitarrarekin. Eta sekulako meritua daukat, izan ere ikasi nuen, ark irakatsita izanagatik ere, izan ere Fernanek bertute asko ditu, orain horietako batzuk aipatu ditut, baina ritmikoa da, beti dantza egiten du urrengo kantua, nolabait esateko orduan, nota guziak zekizkien, baina gero jotzen zuenean horrek ez zuen Silvio Rodríguezen kantaren antzik. Alata guziz ere moldatu ginen, eta badakit jotzen arpegio ikaragarri komplikatuz beteriko kanta hau, eta niretzako oso kanta berezia da beti oioipurdia jartzen didana. Oraingoan ez dugu zure arpegio bertsioekin entzungo, baizik eta Silvioren originala. Las hojas no te toquen el cuerpo cuando caigan, para que no las puedas convertir en cristal. Ojalá que la lluvia deje de ser milagro que baja por tu cuerpo. Ojalá que la luna pueda salir sin ti. Beraz, Juan Cruz, aspaldi da Silvio entzutetzen unetikan. Bai, beira, urteak neramatzan entzun gabe, ez zai gustatzen gehiegi garai batean entzuten nuen musika berriro entzutea eta hor kateaturik geratzea, baina pandemia sasoian ez zai konfinamenduarekin izan zen, edo geroko asteburu zoz horietan ateratzerik ez zeudenak, eta askozotan mendira joan zintezkeen, eta bueno, tarte gehiago zenitun musika entzuteko, talako batean, gau batean, 2 ordu edo eman nituen Silvioren kantak zeharunkituta, gero, ez dakit, orain entzuten nahi nintzen, eta ez dakit, amodio erromantikoa, ez da, orain kritikatzen dugu, baina kantau bete amodio erromantikoa, eta garaiaietako
16, 17, 18 urtetan zenituen, harreman sentimental oso, terrible horiek, eta mosketak, eta horrelako gozak ere, hortzen zaizki gogora, zorionez ordutik ikasi dugu, gara haietan dira oso ongi pasa genuen, eta oso jende zoragarria ezagutu genuen arriera bedi. Eta gure nortasuna eraikitzeko momentu garrantzitsuak izan direla ere bai, azken finean. Bai, hortik eraikitzen duzu dena, gero nire belaunaldiko ontzat, gero badago beste kanta bat, Kubarekin loturikoa Kuba etzen zer nahi, ez da, gogoan dut, 21 urterekin Euskaldunon egunkarian lanean hasi, 6 hilabete eman aurrezten, eta egin genuen lehendabiziko gauza Kubara joatea izan zen. Gero, diskustu txoak ere hartu genituen, ez du sakonduko orain horretan, baina guretzako referente ezinbestekoa zen, ez da, eta bazuen, mistika berezi bat. Noski ez dugu sakonduko diskustu horretan, gainera esan dugu gaur batez ere musika ez ditzengo dugula, nahiz eta gero musikak edonora eramaten gaituen, baina nago, segurazki musika ez zela izango bidaio erretako diskustutxoetako bat, ez? Bai, Kuban, Latinoamerikan oroar izugarri bizi dute musika. Bai, esan dute, ongi pasa genuen oso jende interesgarria ezagutu genuen, gaina zorionez han bizi ziren euskaldun batzuen bitartez, hango jende gehiago ezagutzerik eduki genuen, baina ezoiko aroaren edo periodo espezial horren hasiera zen, oso une gogorrango jendearentzat, orduan sortzen hasi zen alako mugimendu berezi xamarra turisten inguruan, bereziki gizonezko inguruan, eta gogorra izan zen bai gauza ikustea, gogoan dut, laugarren edo osgarren egunean erabaki nuela, han ez enuela nesketan eginen. Esan dut, itzuliko nintzen Iruñera, Iruñan eginen nituen egin beharrekoa, baina zalantza beti ereko horrekin, ez da, nigatik da, edo sosa, edo zer gertatzen ari da hemen, eta, en fin. Aldo horretak gogor xamarra izan zen, gero betirako lagunak egin genituen hor, batzuk lagun minak, beste batzuk lagunak, esan dut, harreman ona mantentzen dugunak lagun minak izan gabe, adibidez, Ikor Koch argazkilariarekin, Garako naizeko argazkilariarekin topo egin genuenan, eta duela gutxi Martin Ugalde Kulturparkean aspaldiko partez elkartu ginen, eta hitz egiten ibili ginen Marco Antonio Saz de Acedo eskrotori buruz atera berri duten liburu batez. Biok ezagutzen baik nuen, eta hor zalantza batzu bat zituen Ikor Kochek, eta horrelako jendea ere ezagutu genuen bai. Eta zer horrek aipatu duzu, beste abestiren batean ekarriko duzula Kuba gogora, euskal taldeek ere ez Kubara bakarrikan, Latinoamerikara, Mexikora, eta asko begiratu izan dute urte askotan, eta kasunetan uste dut Guantanamera bertsioa talde batek baino gehiago jo duela, ez dakit grabatu, baino bai bentsa zuzenean, eta gainera zuzeneko bertsio bat jartzeko eskatu iguzuz, ertzainak grabatu zuen Guantanamera, eta zuzenean ere jo zuen, lagunekin jo ere bai, eta aukeratu duzuna, hain zuzen ere, hori ertzainak Guantanamera jotzen, baino lagun askorekin holtza gainean. Bai, aintzin solasa eginen dizut aipatu duzu, Hego Amerikarekin eta Euskal Herria daukan lotura, musikarekin eta Labrit Multimediatik Aizkaranguren eta egiten ari dira ikerketa bat, okerrezpa naiz, abian jarri dute ikerketa bat ikusteko zer nolako lotura dagoen Nafarroaren, Euskal Herriaren, oroar Euskal Herriaren, baina bereziki Nafarroaren, eta Mexikoren artean. Metidanik sekulako arrakasta euki baitute. Begira, jarriko naiz pixka zarruno eta Eguzkirratian hasi nintzen, lehendabiziko militantzia 16 urterekin. Eguzkirratian, irrati libreetan, eta horri bili ginen, eta gu baino zaharxeagoak ziren, Tijuana Inblukoak, eta hor Marco Antonio Sánchez Acedo eskroto bazen esatari Eguzkirratian, Inmersión en la Alcantarilla, izeneko saio mitiko bat zeukan, eta oroitzen naiz, honek ere gora berak euki zituen, gero aipatuko dugun Garik bezala, eta horiek pixkat berdintze aldera, Mexikora joan zen, eta itzuli zenean, itzuli zen, nahiko egoera, zegoen korrean, nolait esateko animiko kita, eta topo egin genuen Dietz Tabernan, Kaldererian, eta zinta bat erakutsi zigun, eta hor Jose Alfredoren kantuak, El Inmigrante, badago kanta bat ikaragarria dena, eta eman zigun zinta, eta hasi ginen parrandetara gindua zelari kotxean jartzen. Eta kanta hauek oso ongi daude, eta handik bilabetera, eta gaso gehiago izan entzen, Pili Joldi eta Belen Ausejo, aldezarreko referentziazko bi emakumek esan zidaten, aizu Juan Cruz, jetxi barruzu lore etxera, etxe okupatura, hasi da Marco Antonio talde bat egiten, Cojon Prieto y los Guajalotes, eta ikaragarria da, eta jetxi nintzen,
eta ikaragarria zen, lehen minututik zindarra zeukan gizon honek, alako kantuekin ere gehiago, eta lehendabiziko elkarrizketa, Nafarkariarako egin genion, Euskaldunon egunkariko gehigarrirako egin zitzaien lehendabizikoa izan zen, eta oso argi eduki genuen lehendabiziko minututik sekulako arrakasta lortuko zutela. Eta gero, itzin solasaren ondotik Guantanamerari helduz, hainbat kanta hautatzen alnituen ertzainakienak izan ere, eta badira gainera hau baino gehiago gustatzen ezkidan hainbat. Guretzako taldea izan zen, gure kuadrilanentzat taldea izan zen Izkilarriz, ezta? Garaiaietan indarrandiko talde asko zeuden, Kortatu edo Barrikada, edo Zikatriz, edo Rip, edo Servizio, edo Eskorbuto, horietako asko ikaragarri gustatzen zitzaizkigun, baina ertzainakek ordezkatzen gintuen, nolabait esateko. Erran nahi baita talde euskalduna zela, eta gu euskalduna ginen, eta euskararekiko atxikimendu handia geneukan, euskaldun berriak edo ikastoletako seme alabak izanagatik ere, ala baikinen, ezkinen guraso euskaldunen seme alabak, baina gero euskalduntasuna bizitzeko modua ez zen, ez dakit, Leioara ikastera joan, tan ikusten zenitun beste zenbait euskaldunena, eta genuen beste ikuspegi bat, zerikusia bazuena, ertzainaken autu politikoarekin, eta hartzen badituzu orain letrak oso ongi zartu dira denak, ikaragarria da, ez duzu harrapatzen letra matxistarik, edo beste talde askorekin gertatzen dena, eta autoestetikoarekin ere bai, nolabait esateko, eta gero, 84an karrikaratu zuten lehendabiziko diskoa, 13 urte genituen, eta azken atera zuten, hau, Kubara joan eta gero atera zuten Komites Internazionalistasen aldeko diskoa, atera zuten 91an, guk 21 urte genituela, ez da, eta harrapatu gintuen gazte garaietan bete-betean, eta haien atzetik ibili ginen herririk herri, plazarik plaza, eta guretzako sekulako taldea izan zen, eta parranda asko ertzainakekin lotutakoak dira, ez da, oroitzapen asko eta asko. Horietako bat hau, Kuban egon eta gero, disko hau karrikaratu zuten, kontzertua eskaini zuten, Anoetako belodroman bazirudiken berpiztuko zela ertzaina, gero etzen ala izan, berrio desastrea izan zen, haien artekoa ez du horretan sakonduko, baina alimaleko kontzertua prestatu zuten, eta hor, Euskal Unibertsoa bere baitara bildu zen une gogoan garri batean, erran nahi baita hor holtzaren gainean Guantanamera abesten elkartu zirela, Josu Zabala eta Gari, baina Nacho de Felipe ere bai, Ruper Ordurika ere bai, eta ere gehiago baita Mikel Laboa ere, ikaragarria, une zoragarria, hanginen, eta ez ginen enteratu. Biharramunean kroniketan ikusi genuen, izan ere, 20 urte genituen, parranda egitera gindoa zen, ertzainak asko maite genuen, bagenekin azkena izan zitekela, gozatu nahi genuen, eta gozatu genuen ez, baina dena ez genuen barneratu, eta horrek ere islatzen du, nola bizi genituen orduan kontzertuak eta parrandak, eta nik uste dena oso lotuta zijoala, etzela zehazki musika, etzela zehazki musika emanaldi bat soilik, ez da, zen... Zerbait gehiago. Kultura oso bat, ez da inola esan dut horren inguruan mugitzen ginenok, eta topo ingenuen hor gure belaunaldiko lagun pilo batekin, eta, ongi islatzen du nola gindoazen, nola mugitzen ginen garaia egiten. Entzuten ari garaia da, eta bentxe volumena igoko dugu, bentxe batzuk ikusten ari gara YouTubeen nola dagoen Gari Marakekin, eta volumena igo, eta... Eskote ikaragarriarekin. Baita ere, bai. Botoizko kamiseta urdin ilun bat, botoiduna eta botoiak aske zilborreraino, iaia. Bazuek zen, erakutsia garaiaietan Garik, uste dute euskal simbolik, euskal loberren handien izan da, hori kudeatzeko ere arazoak eduki ditu, aitortu izan du, baino gehiagotan, baina zalantza izpiri gabe, nik uste frontmanik seksiena zela eta indarrik handienekoa zalantza izpiri gabe. La que ha visto tantas veces sus hijos asesinados. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Hortxe justu entzun dugun zaditxoan, hortxe zegoen Mikel Laboaren ahotsa. Niretzako referente ikaragarri handi bat. Horren inguruan ere badugu, lehenik eta behin, oso gaizki uztartu zituzten ahotsak eta alde horretatik eta malgarria da, baina nik uste dut indar simboliko handikoa dela. Beira, gure etxean ere Mikel Laboa entzuten zen, gure aita oso zalea zen eta gitarrarekin jotzen zuen etxean. Mikel Laboa, Imanol, Paco Ibáñez horrelakoa jotzen zituen, eta
bueno, aita hil behar duzu, eta 14 urterekin Mikel Bai. gorrotatzen nuen bat ere gogoko. Eta urteekin ikasi nuen maitatzen, eta esan gabe doa, gerora, goitzamar gainera jada, ez dakit, 21-22 urterekin behar bezala estimatzen ikasi nuela, baina hasiera batean, horre aita hil beharra, ez da nik uste hori ere osasuntsua dela. Esango nuke, Juan Cruz, hori dela musika gauza unibertsal asko ditu, baina nagusietako bat hori dela. Denok hildugu aita, edo ia denok hildugu aita musikalki, gure nerabezaroan sartu eta gure komietarteko musika hori entzun nahi genuelako, eta ez etxean jaso genuela, eta gerora, noski ez entzuten genituen talde guztiak, baina talde asko nola errekuperatu ditugun eta konturatu garen zein tontoa ginen 13-14 urte horiekin. Bai, hor, lan eskerga egin du Jon Celestino, gero berataz mintzatuko gara, izan ere, ekarri duan kantetako baten egilea eta horren gibilean dago proiektuaren arima ere bada eta, baina Euskal Herri irratian oso saio berezia egiten zuen, hau ez da Euskal Musika izenekoa, eta arago zijoan, guk ezagutzen ezkinetuen egileak, ez da, esan dut, ez toka mairurekin sortzen da berez underground izateko sortua zena, ez toka mairu, mainstream bihurtzen da, tartara, mainstream izateko sortua zena euskaraz, bihurtzen da underground, eta ardan, berreskuratu ditu pieza bereziak, Adina izeneko abeslari bat, konparaziora bizkaitar bat, euskaraz Espainiako irrati telebistako orkestrarekin grabatu zuena, el tamborilero edo dambolin jotzailea, Rafaelen gabon kanta hori, pertsio goangarrian, ikaragarrian, horrelako perla pilo bat galdu izan ditugunak, eta nik uste dut merezi duela horiek ere berreskuratzea. Galdu ez duguna galduko izango da 3. abestia entzuteko aukera. Gure sarreran aipatu dugu nola egongo zen Iruñerriari eta Iruñerrian orain dagoen mugimendu guztiari buruz hitz egiteko aukera. Eta hain zuzen ere Broken Brothers banden abesti bat aukeratu duzu, baina beste behin ere konpainia oso honean dagoen abesti bat. Entzungo dugu. Nolata Euskal Herria. Joan zen gaua. Bai, eta mañaneoa heldu da. Letra ikaragarria da, dagoen da zuet, segura asko zukinigo entzun daukiko duzu, baina entzulei gomendatzen diet baldin eta entzun ez badute osoki eta ez badute letra irakur dezatela sekulakoa baita. Hauek dena auzolanean sortzen dute, Chill Mafiakoek, Broken Brothersekoek, Joseba Tapia ere badabil tartean, baina barrarik onenak, nola esateko bertsorik edo tarterik onenak, Beñar Rodrigo Kiliki Freskorenak dira, badauka abilezia berezi bat horrelakoetarako eta kanta hau horren erakusle da. San Simon eta San Juda, eta hor uztartze dute tradizioa eta mañaneoa beste muturra, ez dakit, ketamina eta autotunea batetik, baina bestetik Joseba Tapiaren soinu txikia ere badago hor, lehen esaten genuen, ez da, gure gurasoak hil izan ditugula eta musikalki hala egin izan dugula hainbatetan, eta hauen berezitasuna da hori ez dutela egin. Esan nahi dute, seguru asko Jon Celestino hor gibelean dagoelako, adibidez, Beñar Rodrigo Kiliki Freskoren irakaslea da, Broken Brotherseko trompeta jotzailea, baina horretaz gain ideologoa nolabait esateko. Eta arko oso argi dauka, hain justu, kanta hau biltzen duen diskoan, labur biltzen duen filosofia. Kate begiak deitzen da, eta bere teoria da, guziok, sortzaileok eta eranzten diogula kate begi bat kate luzeari, ez dagoela zertan iraganekoa baztertu edo badagoela aurrera jarraitzerik. Eta gure Jonen garroak noraino iristen diren ikusteko, merezio azpimarratzea kanta hau grabatu zutela, orain karrikaratu dute, plazaratu dute, baina grabatu zuten Chill Mafiaren Gazte Arruntaren koplak plazaratu aurretik. Eta disko honetan badaude Flaco Funkik, Chill Mafiakoak esaten duen bezala, kolaborazioneak daude, eta ez fiturinak edo. Orain,
bueno, ezagun egin diren talde horiena guzienak, ezta? Thatchersenak, Iruñerria Jamaika Clash, Iripedi, diskoan ez, baina diskoaren aurkezpen bideoklip zoragarrian, orain bat gara kanta horren bertsioan badaude, labako jendea, katakrakeko jendea, barainaingo nabeko jendea, eta diskoak oso ongi islatzen du zer nolako une berezia bizi dugun Iruñerrian, zer nolako une zoragarrian ipizten nau. Esan dut nik kanta entzuten dut eta gehiago kitzikatzen nau une honetan ertzainak kantak baino, ezta? Badalako zerbait oso bizia eta oso potentea. Eta gainera, bueno, badago, gure alabaren institutuaren parean, eta nik hasi zuten txinafiako batzuek, freskok, haude bi pintaketa bat da punkiz de konservatorio, eta jena da, eta nik uste dut hori berezitasun bat dela, ezta? Bada, garai batean zegoen indarra daukate hauek, baina kontserbatoriotik pasa dira guziak, eta horrek beste koska bat igotzen du kalitatea eta maila eta ekoizten duten edo sortzen duten artelan horretan, ezta? Eta Jon Celestino denekin elkartu izan den Jon Celestinoren laguntza are gehiago. Eta gero badago beste bat ere niretzako oso provokatzailea, baina oso osasuntxua. Esan erot, aintzat hartzen dute, Erramon Martikorena, sampleatu izan dute, edo egin izan dituzte horrelakoak, edo, Xavier Leteren kantaren bertsioarekin atera ziren plazara, eta horrelakoak aintzat hartzen dituzte, baina gero dituzte beste pintaketa bat hori institutaren parean dagoena, mueve el culo igora eta, ez? Eta hor bai badago erailketa bat gurasoen. Hori etzaio inori gustatzen. Nire belaunaldiko inori etzaio gustatzen. Esan dut, eta zaleak zirenei, errespetu falta iruditzen zaie, eta etaren kontra zeudenei ere bai. Eta bada oso jarrera, ez da, nola esan, provokatzailea, punkia, indartsua, pop elementu bat bihurtzen dute, apurtzen dute guztia, eta nik uste hortik ere baduela asko chill mafiak, ez da. Eta iruditzen dut osasuntxua dela guretzako ere. Eta gero, zer esan gabe doa, hor, txilmafia aipatzen dugula, musika urbanoa, etiketak ez dituzte gogokotan ez niasko, baina egite dute musika estiloa egite dute, baina ibilbedikoek egite dute, alako, ez naiz hasiko, baina guziz bestelakoa den, esan dut ez naiz hasiko etiketa jartzen, baina pop, folk, totунea ere sartze dute, baina beste zerbait da, Iruñerrian Jamaika klasena da, horrelako Jamaikako doinu klasikoak, Broken Brothersek, New Orleanseko doinuak darabiltzate, oso gauza ezberdinak egite dituzte, oso kontu eklektikoa da, letretan ere, oso harrikada ezberdina dauzkate, baina badago... Kate begi horretan sartuta dago. Eule eta Zubigilelan garrantzitsua egin duela Jone, baina horretaz gain badagoela horrelako belaunaldi fenomeno bat oso interesgarria. Badakiz arrunok akaso presio pixka bat sartu diegula, eta saiatu gara saretan eta laguntzen eta labaizetara zabaltzen intentzioik onenarekin. Bereziki, hor kantzelazio saiakera edo alako zerbait izan zelako txilmafia sortu zelako, baina gerora ere bai, eta horrekoan ametsaran gurenek, ibilbediko abeslarietako batek oso zutabe interesgarria idatzi zuen, izkiriatu zuen, Nafarroako hitzan hartan zioen, presio bezala ere sentitze dutela, eta ez dakitela zein enean dagoen hemen, esaten ari garen hori. Nik uste otor badagoela ere, gaztetasun horretatik mitifikazioa, esan dut, gaztetasun horretatik ez, kontrolatzen du nik baino gehiago, eta presiotza sentitzen badute, listo. Nik dio dana da, hemen geratuko balitz ere, sekulako alitzateke, esan dut, batzutan badirudike, Euskal Rock Erradikaleko talde guziek irauzutela 10 edo 20 urte, ez dala, esan dut, hainbat taldek 3 urtetan egin zuten egin beharreko guzia. Eta gogoratzen ditugu oraindikan. Hori da, eta orduan, txilmafia beste urte bete bintzat iraunen du seguru, baina da bizpairu izanen dira, eta sekulakoak eta bi egin ditu gozoan, eta hankazgora jarri du euskal musika estena, eta gero, posibilu edikoak beste estilo batean, edo Jon Celestinok egin duen aurteetan, edo sekulakoak egin dituzte, eta kitxo, nik ulertzen dut, ezer osoa izaten aldela, baina aldi berean iruditzen zait, lortu dutela fokoa Iruñerrian jartzea, eta horri esker plaza asko egiten ari direla. Eta hori ere garrantzitsua da. Presioa izan daiteke, bai, baina plazak egin alizatea, eta han eta hemen jo alizatea, eta nolait ere jendearen arreta haiengana erakartzea, nik uste dut hori ere oso ongi dagoela, izan ere, periferia honetatik zaila izan da hainbat urtez arreta hori erakartzea. Eta plazak betetzea buruz hitz egin da, azkeneko artistari heldu behar diogu,
Zetangana aukeratu duzu, eta gainera uste dut, hain dela aste bete edo, bete egin duela Bek, Barakaldoko Bek betetzea ez da errexea, talde batzuk lortu dute, eta hori artean Zetangana dago, zuk nik baino asko hobeto ezagutzen duzu nolakoa den irratia, eta denborare illa hemen daukagu atejoka gerontzungo dugun musika taldea, beraz eskatuko dizut abesti honekin, edo Zetangana aukeratzearen arrazoietan pixkat labur egitea honi, asko esagon dugu bestetan, baina, Zetanganari buruz asko hitz egin da, orduan, gaur gutxi egin da ere, ez dago problema handirik. Ederki. Lehenik eta esan dizut, bidegabekeria dela, zerrenda honetatik atuztea, Gorka Orbizu eta bere talde ugariak, Derritxarrak, eta Katxamalo, eta Peiremans, eta, hainbat urtez nire referentzia nagusia izan da. Baina gero, islatu nahi izan dut, berrengantzatu naizela, Espainiako musikarekin aspaldianik genuen entzuten deusola arreta osa handiz, ez dakit, Lagrimas Negrasetik, seguru asko, Bebo Balbesen disko horretatik, eta hau bueltaka izan dut. Kulagoa litzateke, hobeki geratuko nintzateke, badakit esanez, El Malkerer Rosaliarena gehiago engantzatu ninduela horrek, baina gezurra litzateke, hala da, eta badaki zer nolako itzalak dituen Zetanganak, eta sentitzen dut, baina disko honek engantzatu ninduen, nik uste gaina egin zuela, ni bezalako zarrunoak engantzatzeko, eta asmatu zuen bete-betean. Eta bereziki gustatzen zait, entzunen dugun kantua, okerez banai zuri, formatu hau ere inigo asko gustatzen zaizu, ezta? Bai. NPR-eko irratirako egindakoa, gaina irratien gaude, irratitik irratira esan dugu, hirugarren irrati batera ere jauzi egingo dugula, Nueva Yorkera, eta bai, izugarri irutu zaiten Zetanganak hemen etxeko kontzertu betako sortuzun atmosfera bodegoi erraldoi bat bezala. Bodegoi bat zen, eta gero Rungara eta Karmonatarrak, eta nikiko Veneno asko maite dut, oso aspaldidanik, eta ikaragarria da bai, kanta edo bertsio zoragarria. Juan Cruz, mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan, eta nik usten dut besterik gabe mematen abestia entzutea, baina gauza begorik ezaukagula gaurko saioa bukatzeko. Eskerrik asko. Besarka handi bat inigo eta besarka handi bana entzulentzat. 2, 1, 2, 3, cachaba. Las cosas que mi gente quiere son las cosas que siempre he querido. Una copita para brindar y otras dos para los dos que vienen contigo. Los que no me subían a internet vacilando de amigos. Ahora que nos ponen la alfombrita roja vienen conmigo. Me maten si no pueden entrar. Me muera no les puedo fallar. Yo sin esta gente pa' qué cojones quiero pasar. Me maten si no pueden entrar. Me muera no les puedo fallar. Yo sin esta gente pa' qué cojones quiero pasar. Agua, vámonos, vámonos. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Musak, iztegiaren arabera, bosgorrai gailuetatik leku publikoetan atzekaldean entzuten den musika atsegina.
igogaietakoa edo dentistarenekoa esaterako. Berbesteratua izan zen. Muzak baita ere Ruben Irigoyenek, Joanes Inurrietak eta Aitor Sagarmendik osatutako rock gogor hirukotea da. 2021an sortua eta Gaztearen maketa lehiaketan aurkeztu zuten burua. 20 honenen artean aukeratu zituzten. Eguzki izpia irten zen, txorien kantua entzunez. Igogaiotako musikatik zer gutxi du muzaken rockak, indarra, progresioa, erritmo aldaketak, metala, melodia asko. Hori dena eta gehiago. Iturri askotatik edaten dute laster kontatuko diguten bezala. Hemen ditugu bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan muzakekoak. Eta letra ondo dakizkite gainera. Arratsaldeon irekote. Txaldeon. Ongitorri. Esan dugu gure elkarrizketa akustikora etorri direla, egia da akustikotik gaurkoak ez duela gehiegi izango, baina egokitu dute soinu proban ikusi dugun bezala Iñaki, laborategiaren espaziora euren musika. Espazio hartu dute, hori bai. Azken, tokitxo bai. Lan asko mandizue bigarren kafearen espaziora eta volumenera egokitzeak? Egiz esan izan da, lehengo aldixea jodoguna gura bestixak formatu akustiko baten. Eta hasierako ensaiuetan bai aukiko nioan pixkat zailtasun bat, erabakitzeko nundik eruan abestixak eta zela moldatu zatik aineruenak, osea besti, jo. Hor ere ukizen duten zalantza, bateriarekin etorri, bateria gabe, 3 eta azkenen bateria eta dena etorri zarete. Bai, de hecho, atzo uki ginuan azkenengo ensaioa, eta atzo erabaki ginuan, azkenean 3 etortzia. Bueno, ez gara mutzen, Ez, aukera ona izan da. Gaina arek asko betez dugu. Bai. Eskobila eta guzti errodoblatzen du, ez da makala, ez. Bueno, gure oso pozik, 3 etortzia. Bai, eskertuta. Bueno, ez dakit, Ui, zer dugu Unikoen? Ez dakit, hemen montatzen hasi dira eta bateriak montatzeako diru askaten hasia. Bai, karterak behar zula. Gixa. Sekretutxo hori ere kontatuko dugu, bai. Hor bazegoen harmoniko bat, gerra pixkat ematen ari zena, eta naiz eta eskobilak eta kaja ondo estututa ekarri, bazegoen, eta azkenean kartera batekin eten dugu, bai. Txarrena da karteria neria, ala? Ikusi beharko ez da iba. Bueno, igual, diru askatu behar duna zuzea, bain. Kartera da bueno, baina beteago itzultzea. Saleke. Baina momentuz kartera bere tokian utzi, oso sonido polilla lortu dugu, kartera eta guzti, eta laizzer entzungo dute gure entzulek ere, muzak irukotea, akustikoan edo behintzat bai, volumen goxoago eta leunago batera egokituta, bigarren kafearen laborategian, baina galderak ere asko dozkago egiteko, Iñaki. Bai, eta hasieratik hasten denez, 2021 batean sortu zineten, nolaz, elkarrez ezagutzen zenuten, badakite musika proiektu ezberdinetan ibilitako jendea zaretela, ibilitakoak eta aritzen zaretela, non dago talde honen hasiera? Hasieria egongo da 2011 olakon bat. 2011. Hasiera baino, musaken hasiera baino hau edia Joanes eta Ruben, Elgoi Barreta Soluzeko bi lagun juntatzen dianak pixka jotzeko, ez? Eta gelditzen dira jotzeko, eta, bere, euren kantuakin biharrian, bertzion hau, eta pixkate ondo pasau, noiz rifen bate inventau, edo bestia. Baina, arazo bategatik o bestegatik, ezin aurrera egin, eta askotan izatezan arazua, bajo falta. Beti bajo faltan, bajua zein, hola gutxiura edadekua, o bintzat gure ritmoa jarraituko zuana, edo gure intentzio berdina askana, eta beti bat eman falta. Eta, ontxe, zorionez badakau bat. Bai, zorionez iritsi izan Jospa Erromeria taldea. Eta horren bitxartez ezagutu ginen Ruben da bisok. Eta uda baten, noiz dituz, ez? 2021 aldian, izan bere deixa, eta proiektu berri bat dakat, ez da giz, eta ni une hortan bastante okupautan egon, ikasketak eta bar, baina, beha izatuta eta ez nion esan ez zuzen bat, eta gero, behintzat probatzea jongo nintzala, eta ja behin probatuta eurakin ensaio pare bat egin da, erabaki xargi neukan. Eta hain jo bajurik gabe, Botroik. Eta botroik.
eta guk taldea definitzeko lanak hartu beharrean, zuek nola definituko zenuke taldea? Metalerako joera duen rock talde bat, melodia asko maite duen metal talde bat, edo nola? Ni gustot, jaiotzen gara rocketik eta gero badakaula errestasuna estilo diferente asko ikutzeko. Orduan, nik gustot lehenengo CD hau dela rock progresibo, rock alternatibo olakon bat, baina gero bai bat ditugu joera batzuk pixkat metal ekstremora gaixau, o bebai adibidez, zuzeneko batzutan egon gara joten horra besti tarte baten blues bat. Zeni blues talde baten egon dena bebai, eta gainera da gauze bat jendiari asko guztau jakona. Nire bai esan duzu, baina bi blues talde ezberdinetan edo talde berdinen bi taldetan? Ez, bera ez dago blues talde baten, nio. Nik joten nuen blues talde baten Jon Gurrutxaga izeneko. Bai, ikusi zenek isen. Munduan oso zartuta ban pertsona batekin. Ui, sakratutxoa, hemen. Ez, hogei urtekin hasiko nintzen behakin, eta 25 arte Erasmusea jun arte, berakin egon nintzen, da... Baina hori blues taldea esan? Ui! Rock blues taldea esan blues makal, desakan igual zeuse, baina... Definizio falta hor. Honez, Wikipedian bian nazu karrera. Bueno, urrengorako badakit. Horregorako deituko diogu Gurtxagai eta behar izateko argita garbi. Igual momentu batean deituko diogu taldeituko digo dena. Eta bueno, esan bezala, 2021 batean sortu, kantu batzuk prestatu, eta venga, gaztaren maketa lehiaketara bidali. Bai, izan zen aukera oso, justo atera genuen zedia, eta publikau genduanerako, ikusi genuen, sekaula aukera hori, maketa lehiaketiana. Pare atoko jakun. Bai. Eta az genuen ezer galtzalbien bidaltzeko, eta abialden genuen. Eta nolako izan zen esperientzia hori? Ze emango zizuen aukera ere, jende gehiago zuek entzuteko? Bai, esperientzia, ona, eta gero, ikusi ditugu gauza negatiba baina adibidez, horren bitxartez zautu dau pertsona bat dela Tibalt, dela Askoitxiarra da, Ospitxiarra? Askoitxiarra, bai. Askoitxiarra, eta daka justo kanal bat Twitchen, dela gitarrizketak. Eta justo egon zen itxen bera review bat maketa lehiaketiana, eta musaken kritika bat moduan ontzat hartzen moduan, eta ilusio asko intzozkun horrek. Eta gero, horretaz gain, Instagram bidez, berakin inginuan berba, eto esan zuzeneko batera getarixan gu ikustera, eta pixka tratu hori indau, eta hola jendia zautu dau, eta jendiak igual entzun ingaitxu geixau. Eta gero, ikusi dugu bai, finalian behin sartuta, igual eitzen dituzula ilusio batzuk o ekspektatibak oso altu jarri, eta gero igual txasko ateru baten dozula. Baina, supongo normala izango da. Ilusio Hogei doz, da lau aietzeia, betikoa da. Humiltasun handiakin esan dezu Tibaltek egintzula kritika bat, Tibaltek esan zuna izan zen, nire talde gogokoena finalisten artean. Hogei artean gogokoena. Ojo. Bueno, puntualizatzen. Ez da gutxi. Hori puntual izabia da, porque pasaban beste talde bat oso metalerua. Oso metalerua. Eta Tibaltek igila daka, hauna año. Bai. Orduan, arek pixkate gainetik utziko nuen, gu baino pixka goro utziko nuen beste ara. Orain galdera originala. Zergatik musak izena? Nebali mazu ni esiko nez, porque uste nahi urritxu jetan. Hasi zurdo, bai. Ez da, interneten eta zuek bilatzeko ez zute izen erraxena aukeratu. Ez, nik egiz esan, nire Erasmusen egon nintzen nien, eta 6 urte egin dela urtetxo batzuk. Kriston joera eukinuan euskal musikari egurra emateko, baina eukinuan beste kanto bat oso kruzauta izan zela Porcupine Tree taldian The Sound of Musak, asko guztu jaten da, asko eman nion, eta ni musak, Sound of Musak izango hau, eta behira binuan da. Gero guztu jaten ere nola sonatzezan, eman ber musak bezala ere bai, ez pixkate esekin. Euskal Herri honek ere badu ez, norbeak zetari bere sonido ematen diola, eta... Zeta eta K, badako hau, desde luego. Geuk bai, adiez gure, ez da zegoena. Eta, ez dakit, saia egiten da beti izen bat aukeratzea taldiantzat, eta, hola, batzuk bota zitsugun, eta,
Bueno, baina sotzaun eman buelta asko, ez? Ni akordatzen ez behin etorri zala erruen da zen zoztan musa, giuz, eta guztau jakun, eta sotzaun buelta asko, horrere. Eta geratu izan. Ordutik. Estresik ez dugu eki. Ez da txarra, estresik gabe bizitzea. Eta egia da, izenekin ere atasko asko sortzen direla. Bai. Halako batean desataskatu beharra izaten da. Nik hor, esan neike, nire bizitzan eukitxut proiektu diferente asko, jende berdinakin. Eta indogun faila hundi bat nik uste dela, pertsona berdinak, igual, proiektu osantzerakoakin, beti izena aldatzen, eta azkenien, horrek ez dut lagatzen trajektoria bat moduan eukitzen musika munduan. Orduan niretzat, ez da hain importantia ze izen jartzen dozun, baizik eta izena jartzen dozuna, horrekin hori lotuta eukiden para guztian, eta horrekin jarraitzu. Guk Tolosako kuadria eguneako, hemen San Juan festetan kuadria egune izaten da, eta claro, antolatzen dugu Tolosako kuadriek. Guk daukau estrategia bat dela urtero izenez aldatzen dugu, eta horrela espero dugu inoiz ez tokatzea antolakuntzako parte izatea. Azaldu behar da hori, izenak proposatzen direla eta horako batean tokatzen zaizula antolatzaile izatea. Bai. Hori musika talde batzuk ere egiten dute. Antzeko giroan izen ezberdinekin musika egin. Da eman. Zuen estrategia bera da. Zuen estrategiak izena eta guzti izan lezake. Aizue, baztakit, aipatu dugu, kajaren harmonikori kontrolatu dugula, bajuak Mark Bass hortatik osotxu konsonatzen duela, gitarra elektrikoa ekarri dutela, amplifikadore, akaso lehenengo kantu bat entuteko ere momentu egitzi zaigu, ez da? Bai. Zin izango da, joko duzuen lehenengo kantua? Oroitzapenez beteriko sakua. Eta aurkezpenik behar du, zerbait kontatu nahi dugu inguruan? Bueno, letriaine banian honena izan zen, batez be hor ditzugun oroitzapen zatar horreko, zikin horrek, beti etortze jakuzenak, astutzeko gogo hori, ez? Batzutan etortze jakuna. Bagoaz, lehenengo kantu horren bila. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, muzak eta lehen kantua oroitzapenez beteriko zakua. Iragana saku baten sartuta bidaiatzen ezabatzeko egunak astutzeko momentuak damu ditudan une guztiak ezabatu nahian nire itzala balitz moduan dara matzat gainean amets gaizto diruditen oroitzapen ustelak denboraren makina beharko dut atzeraka beldurtu nintzen momentu guztiak kontzientzian ditudan aldaturak lobotomia bat agian onena ezabatu nahian nire itzala balitz moduan
niretzat gainean. Amets gaizto diruditen oroitzapen ustelak, oparituko nituzke edo bertan bera bota. Nabaritzen hasia naiz dena ikitzen nautela. Naiz eta gustokoak ez izan, sufrituta bizitako egunak, betetzen gaituzten atalak direnak. Askatu errusentipen denak, eta bizi ezazu oraina. Oztopo asko zeuten egindako bidean, hor bainez bete nintzen, zal guztiak gaindituta. Ba, hortxe gaur emateko lehena oroitzapenez beteriko zakua, baina badatoz muzektarrak berriz ere gure entrevista gunera, antxe justu mailan, kokatu ditugu hirurek, eta galdetu behar diegu, diskonen ekoizpenagatik, estudioagatik, hartutako erabakien inguruan, ze, bueno, asko gertatu zaigu, eta ez da gauza txarra, enaut lan asko egiten ari da azken aldian, euskal talde asko gaztain estudioetatik. Aurreko astean bertan? Bertan lamiakekin nien noen, baina entzun bai. Eta gehiagorekin ere, harengana jo duzue, eta harengana jotzea badan horri batean, bueno, segurtasun bat bermatzea, ezta? Zergatik gaztain, nolako izan da esperientzia bertan? Itxe barkatu, orentxe. Bai, bueno, egiz esan grabatzen, hasi ginean lehenengo legarren, Eibarren, hasi ginean grabatzen, eta grabaketa, como tal, bueno, guk grabaketakin ditugu Johanesen etxian, gitarrak eta bajuak. Eta nik baterixia inuan Eibarren legarreko lokalian. Baina, bueno, guri grabatzen nahi izan pertsona, sufritzen nahi izan osasun aldetik eta auta bestia, eta utzin behar izan zuen, eta gelitzu ginean, hori, pixkate kolgauta. Orduan egisa, bueno, nik zestuan oin erlazio pixka bakat, neskia zestuarrakat, eta, bueno, han denbora pasatzen dut, auta bestia, eta, bueno, han ezautzen dut, naut, eta, bueno, hori komentau nien, jo, naut tope dabil, mundu guztizia beragana juten nahi da, eta jo, entzu ditut lan batzuk, eta, ostra, honek, bueno, gero, espalak da, ez, bere buke insignia entxo bertan, espalak grises, da hor baude. Eta... Izaro. Baita. Ez ez du laguna izango. Bai, arrazoia, bai. Eta, bueno, hoxe pentsatzen nuen, hau dakau, ez tegu hau sakarrontzira botako, aproitxe ingo hau, guazen hau masterizauleiken batena, eta, bueno, inauterten zan, eta berakin hau ginen, eta oso posik hau, oso posik. Zemat aldatu da, bere eskuta eitsi zenetik, ze normalean grabazioetan norbera saiatzen da, ez pixkat sonido bat kaptatzen, hartzen, baina gero prozesuan ere aldatzen dira gauzak, ez da egit. Asko, nik uste dut berakin formi hartu da belaz. Berari eruen zotzaunian zekaun guztia, ez zegoen nahaztuta eta ezer. Hori da, beraz... Zian pistak soltu. Masterizazio bakarrik ez, nahaztu... Nasketa eta gero masterizazioa. Eta gainera, guk zela ez dakaun, Zederik lehena o beste grabaketarik, ez ekigun nondik nora jungo zen gure soinua, zela sonauko ginuan, eta egizia da oso posik geratu garala emaitzakin. Eta soinuak bagara matzalen Iñakik aipatu duen bezala, eta zuek ere
esparru desberdinetara. Momentu batean solo batek metal girora darama diskoa, sonidu batzuk jarroketik gertuago daude, beste batzuk ez dakit rock leuna ez dugu esango, baina bai goxoagoetan kokatzen dira, ez? Guturalak daude ere, bai. Baita ere, nolako izan da negoziazio hori edo proposamen hori, ez? Hemendik nahi dugu edo hau dago eta hori bere kabuz joan da joaten oraintxe ezagutzen dugun musakera. Nik uste dut guri urtetze jakuna joten dauna. Ez dugu pentsatzen nahi dugu itxia X. Guri urtetze jakun, ez dakit, juten ez riff batekin, ikusi, etxian hau indot. Eta adibidez, basagarrek ematen dut bizkat kutsu metaleru gaua, hor Rubenek sartzen dugu ez dakiz, eta azkenian guztote urten dena dela hiruron arteko nasketa mixto bat moduan. Bai, nola adibidez praktikoki, hasierako zati lasai hortikan aurrea, izan zen momentu bat ensaioan hasi ginen improvisatzen hor pixkateko gortzen zatixa, arek Rubenek sartu zion blasbita bateriakin, da batian, kantiak forma sendu hartu, da. Nik uste hirurok azkenian handik eta handik erandou, eta ez dakit, bintzat kanta planuak ingo ez ditugula, hori bastante argi dakau. Uste hori bastante argi dakaula. Eta horrek zuzenekoa ere baldintzatzen duze, zuzenekoan dinamika asko daude, eta zuzenean defenditu daiteken disko bada. Zorbe galduko du, baina ezak egiki, ez? Guk argi zekauna, hasieratik zan, nahiz itxugula itxia abestixak zuzenerako oso onak izango zianak. Eta zuzenian oso errez joteko, o ez komplikazio askokin. Eta nik uste dute zuzenian oso ondo kumplitzen daula zedian dakaunakin. Edo hori esaten digute batzuk behintzat. Atrebitzen dianak hori esaten digute. Barrutik ondo entzuten da. Bueno, ez dakit, igual bigarren kantu bat eskatuko digu, Iñaki. Bai. Yuri? Bai. Eta gero sarraskia prest daukazu? Bueno. Sarraskiare buruz ere badakizue? Ez tegizu ezaren sarraskia, ez da? Nik ez. Lasai. Zoazte bigarren kanturi. Lasai, joa bestia. Jotzera. Oker, ezpanaiz, kea izango da, bigarren kantua. Bai, hori da. Zer dukeak entzuleak jakin behar duena, edo jakin behar ez duena? Bueno, hemen kasuentan moneditoko jatan, así que, bueno, kea azkenian, gaur egungo apolusioan asuntotik dator, eta, pixkate, zerua, dana eta pauta, grisa eta beltz koloriak, otxuri eta beltz kolore baturatuak, eta, azkenian, hoixez, pixkat desesperantia dala gaur egun, gaudela dinamika baten, funtzionatzeko modu baten, nun ez diogun, kantuan esaten duen bezala ez, txuririk botatzen, ondikan beltz geixo botatzen diogu, eta grisegoa bihurtzen dugu, eta eman behar besterik ez da hola itxeko ez. Azkenian dinamika hori da, eta holaxe. Hauxa azalpena eta jarraian kantua. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, muzaken kea, nahi zuenen. Bat, bi, hiru, lau. Kiratx batek iratzarren hau logaletik ez da ezer atzematen nele joten herria laino ilun artetik ezer ez dago kolore duna restaletik
artetik zer baldago dena estalitzen ohi duen kea, zaborrak, erreak non bukatuko ote dute besterik ez batako gehiago nahi izatearen gozea, inoiz ez asea sekula izango ez bada berria laino ilun artetik zer baldago Ba hemen kea eta gu azken txampan murgiltzen ari gara, arratsaldeko 6ak gero eta gertuago ditugu, eta oraindik 3. kantu bat ere entzun beharko dugunez, bixi bagoaz eurekin, sarraskiari heltzea. Hau da sarraskia. Sarraskia. Lehenokea orain zua. Ui. Bueno, elkarrizketa zati honetan, orokorrean letrak aztertzen ditugu, esaldi batzuk hartzen ditugu, eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Gorkoa pixkat desberdina izango da. Ze zuen abestien letretatik, gehien edo harritu nauena, edo, interesa piztu didana izenburuak izan dira. Orduan, badago izenburu bat, 3-2-6 dena, eta gero abestian, ez da saltzen, eta jakin nahi dut, zergatik abesti horrek izan adun 3-2-6. Pentsatu izan daitekela logela baten zenbakia, edo autobus linea baten zenbakia, edo... Bai, precisamente hori da autobus linea baten zenbakia, eta abesti honek daka historia nahiko luzia atzetik. Gauzia da, ni egon itzala ikasten ingeniaritza informatikua Bilbon, 2011an o 2012an, eta, gauzia da, gustartzen nebala bus hori Eibartik Bilboraino. Beti domekero, 9 izatezan. Eta, ikusi neban behin neska bat entzino da itxosostana, eta pentsau neban, esnekisen zela hitz egin berari, o zela rima, eta pentsau neban, itxia abesti bat grabau etxian, eta CD baten sartzia, eta berari ematia. Ala! Eta gautxia da grabau nebala abestisa, sartu nebala CD baten, eta justo ematera junitzen egunian, azkenengo geltokira aldu ginen, eta hor dudatan geratu nintzen, eta jaunitzen erako nitsuan duda guztiekin, da kemen faltiakin letriak zetamen moduan, ja biztaz galdu neban, daz neban, inoz gehiago ikusi. Wow! Domekako autobusa bederatzietan astero geneukana itzordu mutua logela leiotik elur malutak bailira inspiraziotan den Rakatuta utzi gaitu. Bai, esaten da Twitter egin zure magia, bigarren kafea, egin zure magia. Urte haietan autobus hau hartzen balin bazenun, eta pentsatzen balin baduzu, abestia zuri buruz izan daitekela, idatzi bigarren kafea bildua gmail.com elbidera, eta guk gero egingo ditugu Celestina edo Tinderlanak. Gaur egun ikusi eskero, ez dut uste zautuko neban ikusi. Ez, Wow! Zenbat urte pasadia? 10, 11. Hoi da, esan du ez? 2011, 2012 inguru horta? Nire tartakoa nahiz da, azpade. Ingeniero baino niez. Untzaga plazatik irten ziren eta... Ai, ama, wow! Oso ondo jarraitu ingo dut, Gai bazara bintzat. Beste abesti baten izenburua, Enola.
Eta hemen, letra entzuten eta irakurtzen ez, adibidez letra zati bat. Kanpoan zituen itxoiten hizkuntza arrotz bat mintzatzen gerlari armatuak, eta nik pentsatu dut. Hau galdetu horretik, saiatuko naiz asmatzen, enola hau zer den. Eta burura etorri zaidan gauza bakarra da, Hiroshimako bomba atomikoa enola izeneko hegazkin batek botazula. Eta pentsatuet, igual hau izan daiteke, klaro, gerlari armatuak, ez dakit, hizkuntza arrotz bat, Ez da kaso ikusirik, Hiroshimako esan enola gehi, baina hau da izen pertsonala da. Asmatzian egin eman, historia politx bat, pertsona batena bizizala, bakardadian, arrotz bat moduan, basuan bera bakarrik, eta soia estela berari, beran bizitzeko tokixo, beran terrenuak entzera, arrazoi barik, eta da ipuin bat moduan, asmatutako historio bat. Eta enola, izango zen protagonistien izena. Esan laik edala igual CD-ko kanta bakarra, ez dakana igual gaur egungo eserrekin zerikusirik, eta pixkat. De hecho, nola alderantziz irakurtzen baldin baduzu, igual horrek ere pista bat emateizu. Alon. Hortxe zabangakua. Wow. Goiuri, aurreko astean aber zeintzan zar hori. Plinio el viejo zen, edo zeintzen. Gaur, radarra hor dakazu, Ez eta asmatzen. Baina izan, baina zuk jarraitu neri roioa, gerlariak, bigarren mundu gerra, enola gai, izan ziteken baiet, esan baiet. Noski baiet. Oso ondo juntzea. Eskerrik asko majos. Vale, eta guain, azkena. Zatez gauza esango izut. Nik uste, hori nahizula esan, baina ez tala konturatu haindik. Goiuri. Vale, perfecto. Dudaik etzazuki. Perfecto, vale. Hola, gustogo? Bai, noski. Zuek segi korrienta mesedez, Hemendik aurrera hori izango da. Muztaktarrak, zuek segi hola, bai. Zegi bestela, hemen guk abandatu arde unero bere jipoia eta zea. Bai. Vale, listo, azkena. Bai, hitzen baten dut. Zaborrez beteriko maleta baten, Zaldibargo mendi gainetan egin zuten bi gizonen truke, bizitza arrotz zanpatuta pentsatzen dut, bi gizon hauek bai izango direla Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze. Bai, bizitza arrotzak Patrikan, Ui. Ez dakitze irakurri dozun. Bueno, irakurritzeko hortako eukimia letria, Jones. Bai. Baina, zentzua iguala da. Nahi letra pasa diazu, Bai. Nik pasa dizut. Nik apuntatu gaizki. Eta Iñakiri nik pasu duatzat, osea que... Igual nik pasu duatzat. Vale, ya está. Uste hemen pare bat libratzi gela. Kulpatik. Bueno, kasu enten bai. Kasu enten esmadezu. Aizu, azte honetan ikusi dut, nik bintzat Jaime Altozanok Rosaliari egin dion elkarrizketa, eta, claro, letrak ez zituen, eta Jaimek transkribatu du. Transkripzioa, Eta ez du, oso ona. Osea, ez du asmatu. Osondo, Altozano, azken galdera. Hartxalego zeia bueltan dituguta. Oixe, pentsatu dudala izan zitekela Joaquin Beltran eta Alberto Sololuzen ingurukoa, eta pentsatu dudala, ez dakit nola sortu zen abesti hau, edo zergatik, edo ez dakit historiotxoa. Bueno, abesti guztia ez da horri buruz, baina bai zati hori justo da, bai patzeko, hori incidente hori gertatu zana. Eta pixkat, abesti pixkat negatibua, komentatzeko pixkat badaren arasuak, ikasten ditugun punto ilunak egunean ziar, eta hori pixkat negatibua. Ikuste dala, ne ustez, CD-ko kanta, pixkat hartzen dituana beste kantetatik tematikak edo badaka pixka programatutik, badaka pixkat keatik edo kutsadura aldetik, eta badaka pixkat programaturik berak kantak badaka CD-an izena, baina igual CD-an tematika osoan globoko luken kantua, nik uste zuntzitzen badakigu izango litzakela. Perfecto. Boren bai, agurtu egin behar ditugu, Arratxaleko zeiak hortxe ditugu, eta azken kantu oraindik entzuteko moduan izango gara, iruroi, mila eskergar gurera hurbiltzeagatik, Ruben, Joanes eta Aitor, moldaketa akustiko egiteagatik, hirugarren kantu entzungo dugu, eta, doakizuela ondo, datozela kontzertu asko, badozkago begibistan boloak eta zuzenean muzak ikusteko aukerak? Oingoz ez, gare sorkuntza etapan,
Egixa da zedian ditugula 7 abesti, eta bueno, zuzeneko geratzen jakuzela pixkate motzak, eta orduan dakagula pentsauta abesti batzuk eta gero zuzenekua potolotu. Baina, ustot, esagarre kontzertu aldortu zebala? Bai, dakau oain hurbilena daukaguna da Maiatzak 7an Benta de Baños, Palentzian. Bai, bertarate hurbiluko gea, galizier batzukin batera, pixkate iparraldeko egun bat bezala berezia montatu duguna guretzat, eta placer bat izango bertan jotzea, eta bueno, hurbildu nahi donak, bai, badakit pixka bide ilusia dela, baina Benta de Baños eskaldun askok ezagutzen dute bertan cross maila handiko egiten delako, atletismoaren hirigune delako, jan ere bikain egiten delako, eta antzadanez musikaren kulturale zaintzen dutelako, beraz. Plana ona. Bueno, iruroi, mila esker gurero horbiltzagatik, kakapila etorkizunean, lan berri hori ere prest dagonean badakizue, bota eta entzungo dugu, eta entzungo dute gure entzulek, baina orain gure entzulek entzungo dutena, azken kantu izango da, eta uste dut honek aurkezpenik ez duela behar, ze dagoeneko aurkeztu dugu, ezta? Bai. Mila esker, zoazte gure gune akustikora. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan azken kantua. 3-9-26, 3.926 edo inoiz agertu etzen emakumearen historia. Nahi duzenean. Ikasle ginen garaiak indautxuko plazan liburuak beharrean gitarra hartzuta logela leiotik elur malutak bailira inspirazio tanten bila. Autobusa bederatzietan astero geneukana itzortu mutua logela leiotik elur malutak bailira inspirazio tanten bila. Abesti bat egin izun zure, esan nahi nizuna kantature, diska batean sartu nuen, zuri emateko pentsatzen, utzaga plazatik irten ginen, azkenengo geltokiraino zuzen, pistas galdu zintutanean, behar nuen kemena bilatzen.
Keep calm and bigarren kafea.